Kaixo tale, zer moduz? Josu Iriarte nauzue, ekaitz guazeneko 12. denboraldi berri honetan, eta gaur gure lema abestiaren dantza erakutsiko dizuet. Prest zaudete? Hasiko gara pausoak banaka ikasten, gero bertsio motel batean probatuko ditugu, eta azken bertsio berezi bat prestatu dugu zuentzat probatzeko. Pausoekin hasiko gara. Bai? Estribillo hartuko dugu. Eman eta jaso. Lehenengo posizioa, eman eta jaso horretan, besoak altxatu gurera, behin buruan egonda, beste aldera, txak, eta lehenengo poziziora. Euskara horretan, eskumako besoa altzatu, bi pum-pum goira egin, eta bi salto. Euskara, hola. Orduan, jarraituko dugu. Egin dugu hau, bueltatu lehenengo poziziora, bi salto, eta ezkerreko besoarekin eta eskumako hankarekin eskumara joango gara. Txak, eta itxi. Eta gauza bera, kontrako aldira. Txak, eta itxi. Ulertuta, bai? Orduan, pak, pak, tak, itxi, tak, itxi. Hartuko dugu gogoratzen mugimendu hau, bai? Egingo dugu aurrera. Orduan, mugimendua eta behin aurrean gaudela, gorputza aurrerantz eta kolpe bat. Eta buelta. Bai? Orduan, ta, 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 ta. Bi pauso. Buelta lehenengo poziziora eta orain ezkerreko besoa eta eskumako hanka, txak, txak. Eta besoak nire gana etortzen dira, bai? Txak, txak. Ikusita, guazen berriz. Txak, txak. Eta hurrengo bi pausoak. Pa, pa. Ikusita, lehenengoa eskumara, txak, eskumako besoa eskumara eta eskumako hanka eskumara, txak, buelta hau. Txak, buelta hau ezkerrera, eta tak. Bai? Ulertuta, guazen berriz. Eskumarekin hasiko gara. Txak, txak, pam, pam, pa. Bai? Zugana. Eta orain ingo duguna da. Pak. Eskumako beso atzera, luzatu ezkerreko besoa eta eskumako hankarekin atzera, bai? Txak, txak, eta txak, txak. Bai? Ikusita, guazen berriz. Zugana. Txak, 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 txak. Bai? Ulertzen da, pa, zabaldu, eta txikitu. Eta ezkerreko aldera, zabaldu, eta txikitu. Bai? Eta hurrengo pausua izango zen, aurrera, horrela. Eskumako besoarekin, ja, liatzen hasten naiz. Eskumako besoarekin, aurrera, eta eskumako hankarekin aurrera, txak, txak, eta atzera. Pak, pak. Eta lehenengo poziziora. Orduan, zugana, eraman, nazala, pak. Eta lehenengo pozizio honetan zer egingo dugu? Besoak altxatu eta zerura begira. Behin hemen egonda, bi baietz, badakigulako estribilloa datorrela. Orduen, txak, zabaldu, pam, pam, eta ezkerreko aldera, bi besoekin, hola. Pak, pak. Goira, bai? Zerbait hartzen. Pak, pak. Eta eskumako hankarekin pauso bat atzera, ezkerreko hankarekin pauso bat atzera, eta eskumako pausorekin, osea, hankarekin, ja liatzen hasi naiz, aurrera, bai? Orduan. Pak, pak, pam, pam, pam. Eta behin hemen egonda, ezkerreko hankarekin, bat eta bi, bai? Orduan, txak, txak,
txak, txak, txak, txak, txak, eta gauza bera beste aldera. Pam, pam, pam. Guazen berriz, bai? Motelago ingo dut. Txak, txak, txan, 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 txan. Behin hemen egonda, ezkerreko hanka aurrera, egingo duguna da. Besoak, hola, eta guazen eskumara. Txak, lehenengoa. Txak, beste figura, eta txak, zabaldu. Bai? Orduan, txan, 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 eskumara, eskumara, eskumara. Bai? Guazen berriz. Txak, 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 pam. Bi, hiru. Eta orain, lehenengo posizioa eta ezkerrera besoak kontrako aldera, bai? Txak, tum, txak, tum. Ikusten? Ezkerrera eta gero eskumara, gauza bera, bai? Guazen berriz. Txuk, txuk, eta eskumara. Txuk, txuk, bai? Eta orain parte librea, 3 kolpe dira, bale? Bilatu 3 mugimendu, nahi dituzuenak. Ados? Ekaitzen kasuan, hauek dira. Pam, pam, pam. Ze amaitu behar dugu, besoak gora, zeroari begira, bai? Orduan, izango zen, txak, txak, eskumara, eskumara, libre, libre, besoak gora, eta besoak gora. Bertsio motel bat prestatu dizuegu, pausoak lehenengo aldi honetan probatzeko, bai? Guazen dena ikustera. Bueno, talde, korio ikasi dugu. Probatuko dugu, ezta? Guazen probatzera. Talde, animatuko zarete? Lagunduko diazue? Guazen.